Entzuleok, azteko eta bat, ondo etorri dandanoi. Dakizuenez, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengoetan eusko ikaskuntzagaz eskutik etorri hoi gara. Eta gaur, ez da ez gitxiago izango. Gainera beste behin, sasoian sasoikoa izango dugu, gonbidatu eta guzti. Gaurko gaiaren abiaburua, negua ospatuz izango da. Eta oraingoan liburu baten barri emongo dugu, baina liburu honek atzean behar asko dauka eta proiektu osoa ezagutzeko aukerea izango dugu. Horretarako Euskomedia Fundaziora jo dugu, eta fundazio horretakoa da, eta horrez gainera liburuaren koordinatzailea besteak beste, gure gaurko gonbidatua. Koro Muro, ondo etorri. Eskerrik asko. Zelan zagoz? Oso ondo. Negua ospatzeko prest garela esaten izan dugu atarian, horixe dalako zati bat bentsat zuen proiektuaren zati baten izena, ez da? Bai, ala da, bai. Bueno, liburuan sartu aurretik baderitzozu atzera egingo dugu, denboran atzera egingo dugu, eta proiektu honen abiaburua ezagutu, koro ondo baderitzozu. Bai, oso ondo. Begira, eusko ikaskuntzak duela pare bat urte lanildo berri bati heldu zion. Lanildo berri hura bideograbaketak ziren, dokumentalak, eta hasiera batean erakundearekin zerikusia zuten pertsonaien bideo-biografiak edo jorratu genitun. Besteak beste egin ditun Sabin Salaberri musikariaren bideo-biografia, Angel Dapraiz, eusko ikaskuntzako lehen idazkari izan zena, eta azkenik Manuel Irujo, politikari nafarrari buruzko dokumental bat ere burutu genuen. Baina egitasmo guztien artetik beste handiago baten beharra edo ikusten genuen, eta egun batean Agirre Sorondo anaiekin hitz eginez eta bururatu zitzaigun neguko jai edo ospakizunen inguruko zerbait berezia, zerbait bitxia egitea. Eta horrela sortu zen dokumental honen ideia. Esan behar duguna da hemen, eta entzulek ulertu dakien batez be, Eusko Mediak eta Eusko Ikaskuntzak euren artean harremana daukiela. Bai, ala da, Eusko Media Fundazioa Eusko Ikaskuntzaren fundazio bat da. Berez, Eusko Ikaskuntzak bi fundazio ditu, bata Asmoz Fundazioa, hezkuntza virtualari dedikatzen dana, eta bestea Eusko Media Fundazioa. Eusko Media Fundazioa sortu zen 2002 urtean, eta pixka bat izan zen Eusko Ikaskuntzaren edukin kulturalak edo edatzearren edo. Baina edatzearren teknologi berrien bidez. Hau da, interneten bidez eta beste euskarri digitalen bidez. Beraz, Eusko Median egiten duguna, besteak beste, gauza pilo bat egiten ditugu eta oso ezberdinak beraien artean, kalitate handiko digitalizazioak adibidez, erakundeekin egiten dugu lan diputazioekin, museoekin eta adibidez beste lan garrantzitsu bat da Auñamendi enziklopedia, euskaratzen nahi gea momentuotan, jadanik urtea desente dama interneten, baina orain eguneratzen, euskaratzen, hortxe gabiltza baita, eta beste irudi banku handi badaukagu, digitala baita ere, irudi digitala deitzen dena, eta beste gauza bat, beste hildo berri honi ere eutsi diogu dokumentalei, ez? Orduan ikusentzunezkoak egiten ditugu, eta, baita hor mota askotakoak, adibidez batzuetan Eusko Ikaskuntzako ekitaldiak jasotzen ditugu bideotan, eta gero interneten jartzen ditugu, adibidez zuain azaroan egin berri da kongresua, Eusko Ikaskuntzako kongresua, bideoan grabatu ditugu ponentzi plenarioak eta interneten jarri ditugu baita, eskegik ditugu. Eta gero beste zenbait aipatu ditudan biografi horiek ere hor jarrita dauzkagu. Eta gero, gauza bitxi batzuk ere hitzen ditugu, ze oindala uste bete edo Arabako eskautak, beraien 50. urte horrena ospatu behar zutela eta eskatu ziguten olako bideo berezi bat antolatzea. Eta hortxe haitu ginen, udara partian, elkarrizketak egiten, eta argazkiak, eta
Eta gauza politia galitu zen, eta bereiek ere gustora. Bai. Eta orain eskuartean, zuzeu hortxe egiten zara lanean, ezta? Orain eskuartean badaukazu lan proiekturik? Oraintxe bai, gabiltza Eusko Ikaskuntzaren eskutik pentsatzen dut entzuleak jakingo dutela udalerri askokin hitzarmena dezkatela Eusko Ikaskuntzak. Eta hoien bitartez egiten nahi geha, horrelako gauza nik uste oso garrantzitsua eta oso polita dena. Dala bideoaren medioz edo testigantziak jasotzea. Adineko jendia elkarrizketak egiten ditugu eta bideoan grabatu. Guzti horiekin egiten dena da pixka bat berreskuratu beraien memoria eta ondare hori ez galtzearren. Eta gero urrengo pausoa izaten da horiekin, grabaketa horiekin dokumentalak egitea ere. Horretan gabiltz, oraintxe bertan horretan buru belarri gabiltza, egin dugu Ormaiz egin, Esteian ere egitekoa dago, oraintxe gaude Hondarribian, eta pentsatzen dut gehiago egingo ditugula, ze oso gai interesgarria da eta oso polita. Eta egiten ez da gainera galdu egingo da ondare hori, ez? Bai, ze tamalez jendia hil egiten da. Orduan ez badegu garaiz egiten grabaketa guzti horiek, testigantzak galtzen dira. Eta horre transmisioa eten egingo litzateke. Hori da. Eta pena da. Bai, pena da. Bueno, negua ospatuz, calor, color y ritmos de invierno. Hori da zuen azken ekimen honen izenburua? Bai, horrela da, bai. Proiektu guztia, bai dokumentala eta bai liburua, elebidunak dira. Orduan, pentsatu genuen izenburua ere horrela izan behar zula. Etzala izan behar itzulpen hutsa, baizik eta biletan egon behar zula. Berez, negua ospatuz irudituz zaigun oso egokia zela, baina ikusten genuen beste horrelako zerbait sartu behar geniola gazteleraz, eta horregatik calor, color y ritmos del invierno. Hemen beharrean jente askotxu, ibili zariel antaldea aitatuko geunke ez dakoro? Bai, ala da, bai. Horrelako egitasmotan, badakizute, alde batetik egoten dira gidoilariak edo pautak jartzen dituzten egileak edo, baina gero, hor gaude jaietara jun eta txarrekin eta grabazioak egiten ditugunak eta gero montajeak eta edizioak eta lokuzioak eta musik eta gauza asko daude egiteko, baina nik uste lantalde horretan aritu geran guztiak baitasunez egin dugula eta nik uste gero emaitzan islatzen dela ere. Kontatuko dezuru zelan joan dan proiektua, ezaten zen dozu, grabaketak egin behar dira, informazioa batu behar da, hemen lehenengo oinarria esartzea litzateke, ez da? Hau da, zer gura dugu eta hori zelan jasoko dugu? Men ikerketa bat dago, joan etorri asko dagoz, zelan joan da? Lehendabiziko asmo horretatik, abia puntua hartu genuen, eta jakina Euskal Herrian eta leku guztietan jai eta ospakizun asko dago. Ez bakarrik neguan, udaran ere bai, eta sasoi guztietan. Solstizio biatitugu horren mugarri. Hori da. Baina, klaro, egin behar genuen hautaketa bat. Hori oso zaila da. Oso zaila da, ze beti pensatzen duzu, bat galtzen dezula, bestia egitearren,
Orduan, lehendabiziko pausoa eta oso importantea hautaketa egitea. Hori, pixka bat, Antxon eta Juan Agirre Zorrondon esku utzi genuen, beraiek dakitelako zein dien garrantzitsuenak edo aipagarrienak. Batzuetan jendeak asarretu ingo da, esan ez gure herrikoa askoz importanteagoa da. Baina, hor hautatu behar zeon, eta nik uste borondate honez egin degula hautaketa eta dela. Orduan, lehendabiziko pauso egina zegoenez, gero, horrengo pausoa izan zen, grabaketak egitea. Orduan, haitu ginen herri bakoitzeko kontaktuak egiten, pixka bat, jakitearren, jaiaren barruko zeak, eta orduan, horre ere, herriko jendea oso ondo bortatu da, asko lagundu digu, eta, gero jungea, kameralari batek, eta Arantxa Kuesta edo ni neu, jungea grabaketak egitea, eta, hor, jendea jaian dago. Eta zu lanean zaude. Beraz batzutan ez da oso ondo ulertzen zu grabaketa bat egiten edo argazkiak egiten aizeala eta txaudela jaian eta bakizu. Beste guztiak jaian daudenez, gure anekdotak edo izan ditugu. Seguro ez perspektiba guztiz diferentea dira, Bai, zeharo. Baina oso politezen da, Ze gainea jai asko ni hemengoan naiz, ni Gipuzkoarra naiz, baina Euskalduna naiz, eta egia esan da, horietako jai askok ez nituen ezagutzen. Edo ezagutu bai izenez, baina ez nituen bertan ikusi. Mamina, beraz. Bai, eta niretzako bintzat oso interesgarri izan da, ze gauza asko ulertu ditut, eta nik uste hori ere oso pauso garrantzitsua dela guretzako. Bai, horre badago sustrai batzut daukaz beti arboleak, ezta? Arbolea bera ikusten dugu, baina sustrairik ez badauka, jauz egingo litzateke. Eta konteguzu, koro, nondik nora ibili zarien? Zer grabau dozue? Saiatu geha Euskal Herri osoko jaiak biltzea. Eta hori, Antxon Agirrek hobeto esango luke, baina jai guztietan, neguko jai guztietan, konstante edo gauza finko batzuk daude beti. Hori ni ere enekien. Baina gauza finko da zeuden. Orduan beti dago sua, beti dago kanta, beti dago mozorroa, edo ia beti. Orduan elementu horien inguruan antolatu ditugu grabaketak ere. Beraz, jungea Arabara, Nafarroara, Iparraldera, Gipuzkoara eta noski Bizkaira. Eta egia esan elementu guzti horiek ia beti edo bakarka edo nahastutak, ia beti daude elementu horiek. Eta hori baita ohituta gaude jaiak jai bezala ikustea, baina nik uste dokumental eta liburu honen bitartez ikuspuntua aldatzen dela. Zeharo aldatzen da. Ze ikusten duzu jaiak ez dira jai horrela bakarrik eta suelto inolako erlaziorik gabe, baizik eta bere erlazioa dutela beste gauzekin, beste errituekin eta sasoiarekin ere bai. Zentzu batago guzti honetan ez da eta jatorri bat aukie gainera. Bai, hori da. Beti gainera, bakizu oidenez jai paganoak edo gero jantzi egin zirela erlijiotasun ofizial batekin edo, baina berez mamia ia beti paganoa dute. Orduan beti suarekin edo argiarekin, urarekin, elementu naturalekin erlazionatuta dago beti. Esate baterako hor daukagu San Juan sua, edo eta orain Gabontxarretan botatzen diren su artifizialak, era horretara behagertzen dira, ezta? Bai. Eta gero adibidez dokumentala hasten da suarekin, eta zu adibidez Arabar Errioxako herri batzuetan oso importantea da neguan. Ze horretu dute adibidez samani egon, Las Mañas eritzon jaia, eta horre izpiriku sorta batzuk erre egiten dituzte, zu pentsaz ez usai goxoa dagoen herri guztietatik, umeak dabiltza suarekin, sorta haiekin, usai goxoa, eta hor, esan dezakezu, eta hori zertarako zetxorak iria, ez? Bere gaia badauka, dirudienez, neguan eta suaren keaz eta diztiraz, gauza txarrak edo erre edo usatu nahi ditugu. Hori, udaran berrin gelutzen da. Zapoak eta suak Bai.
Bueno, hori adibide bat, Labastidan ere berdintxu, Ronda izeneko jaia, hor suak eta suak herri guztietatik atalatzen dira, gauza zarrak erretzen, pixka bat, esati dizut, gauzak errepikatzen direla, eta ondo dagoela beste ikuspuntu horretatik ere ikustea. Kantak eta mozorroak beha aitatzen izan dituzu, eta? Bai, jakina, gogoratu ezagun Santa Ageda kantuak, edo olentzerokoak, edo adibidez ez dakitenen Bizkaian izango dien, baina Bidaso aldetik Gabonzar edo Urtezar egunien kantatzen diren kantak bereziak baita. Kantak iaia leku guztietan daude eta sozio guztietan, baina neguan bereziak dira. Normalki eskearekin lotutak daude. Kantatzen da zerbaiten truke. Eta hori zergatik, negu sasoian, gozea edo behintzat eskazia badagolako, edo bazegoelako, orain ja ez. Naturak deskantzatu egiten da. Hori da. Gaztiak eta eskatzen zutela abesten, baserriz baserri, edo etxe, eta hori, gelditu da, orain ja eskea desberdina da, baina kantarean ohitura gelditzen da. Eta mozorroa, jakina, hasten gea, pensatzen dugu beti, inauteritan, beti pensatzen dugu hori, baina adibidez San Nikolas txikiren ohitura, apezpikuz jantzen umea ere mozorro bada, eta aste santuan egiten diren balmonaserako pasilloa eta diakruzisa eta guztioi, horiek ere mozorroak dira. Nahiz eta beste zentzua izan, baina mozorroak dira baita ere. Badira, bai. Eta hau guzti hau atalka antolatu dozu, ez da? Batetik bideoa eta liburua. Bai. Eske hasiera batean liburua ez zegoen gure asmotan. Baina esan dizunez, Arantxa Kuesta eta Bilok jungea jaietara, eta gure ohitura da edo gure mania, ez dakiz esango dut, baina argazkiak ateratzen genitun jaietan. Kameralaria grabatzen zuen bitartean gure argazkiak egiten genitun, jendia eta jaia eta detaileak. Orduan, topatu ginen derrepantian, kriston argazki pila batekin, batzuk nahiko onak, beste batzuk ezain beste, eta esan genuen, guztionekin zerbait egin beharra dago. Orduan, etorri zitzaigun burura, agian DVD-a dokumentalaren euskarri edo kaja bezala liburu bat egitea. Orduan, eskatu genion Juan Agirreri, gidoian azaltzen zen guzti hori, esplikazio guzti horiek idatziz jartzeko, eta gure argazkiekin hornitu genitun, eta hemen txerago liburua, euskarri edo kaja bezala. Hori da, liburua eta grabazioa. Egia zan, dandana ezin dugu azaldu. Material asko dago hor jasota, bat handatek ezagutu gura izan ezkero zer egin behar dau. Liburua eta DVD-a eskuratu gura izan ezkero edo honetaz zeo zertxo jakin. Ikusi, adibidez, gure webgunean, irubikoitza.euskomedia.org,
edo Eusko Ikaskuntzako webgunean ere hor azaltzen dira esplikazio batzuk eta nahi duenak erosteko aukera ere badauka. Badakit ere zabaltzen elkar argitaletxeak eta hartu ditula, pensatzen dut liburu dendatan ere izango dira, baina ez gehiagiz nahiko arrakasta izaten ari da. Bai. Guk uste nuen, baina gehiago. Bai. Kostekoa da gaur egun. Bai, gaina eske, hombre, niz esango dut, baina oso produktu polita da. Oso gustora ikusten da. Polita da, bai. Oso gustora ikusten da, eta gaina ikasten dezula, esate dizut, ni gauza batzuk ez nitxun ezagutzen, eta behin, badakit. Eta gaina eragiten didana da, gauza guztiek jungo naiz. Urrengo urtean jungo naiz hori ikustera, oso polita iruditu zait. Baina ez grabaketak egitera, baizik eta jaira. Parte hartzera oraingoan. Bai. Orduan, nik uste nahiko interesgarria da, eta oso polita gaina kalidade handiko irudiak dira, definizio altuan grabatuakoak, orduan, emaitza oso polita da ikusteko. Eta gaina interesgarria eta jendeak ikasteko modukoa. Bai, era batera didaktikoa da, Bai, ala da. Daukasun material guzti horregaz osatu dozue lana, gehiago egiteko asmorik badaukazu ez, herri guztietan ezin egon izan zarie, honek ari luzea dakar, koro? Gure asmoa hori da, jarraitzea. Gure buruan beti asmoa da udararekin jarraitzea, adibidez. Udarako ospakizunak, ez ditugu inoiz jaiak esaten, ospakizunak dira. Batzuetan ez bai dira jaiak, adibidez erritu erlijiosoak eta jaiak. Bai, termino egokia erabili da egon. Ez, horregatiko, ospakizunak edo, gure lehendabiziko asmotan da udararekin osatzea. Negua egin dugu, negua udaberria, eta udara edo egiteko asmoa daukagu. Eta gero, etorkizunera begira, gure asmoa da baita erritu edo tradizio berezieri tarte bat egitea. Ze Euskal Herrian oso erritu bitxiak daude, oso politak eta ia galtzear daudenak, eta hirugarren zatitxo bat edo hori egiteko asmoa daukagu. Ikusiko dugu, egilearen. Bai, hori behintzat asmoa ikusiko dugu, gero zelan datorren lana. Testu inguru honetan, koro, nik ezakite zeuk apartekorik aitatu gurako zeunken, orain urte bat atzen itxiko dugu, bestean sartu, aldaketatxu hau egingo dugu orain, nik ezakit zuk ikasi duzun guzti horretatik apartekorik aitatu gurako zeunzigun. Nik ezakit animatu nahiko nuke entzule guztiak behintzat ikustea. Zeraina, orain esan beharra dago gure webgunean jartzen ari gehala sasoiko jaiak osorik bideo txikiak, adibidez hain olentzeroa eta hortxe daude jarritak esegitak. Eta segurazki sartzen dana eta hori ikusten duena gogoarekin geldituko da. Hori da gure asmoa. Gogoarekin gelditzea eta animatzea, zer esango dut, liburua erostea. Hori da. Eta ez baina, esate dizute merezi duela, oso ikuspuntu diferentea dela, oso polita da gaina ikusteko, eta bizka bat jendea atea zitzala etxetik gauza guzti hauek deskubritzea. Ze askotan aldamenean dauzkagu, oso erritu politak dira, oso bitxiak beste horietan ez daudenak, eta batzutan galtzear daude, eta bestetan hor aztutak edo nunbait kasurik egin gabe pasatzen dira, ez? Nik usti hori errebindikatu nahi dut, aldarrikatu nahi dut, eta jende atea ezala etxetik eta ikusi ezala altxor hori. Gainera, geure aurrekoek emon deuskuena, guk geure urrengoei emon alizoteko, ezta? Hori da. Katea ez eteteko neurri baten. Hori da, bai. Seme alabak dauzkagunak, badakigu gauza guzti horiek oso importantea dela. Pixka bat, altxor horren zati bat edo behintzat horrela erakutsi dezakezu. Geuri erakutsi dauzkuzu, eta asko estimatzen da gainera. Esango dugu, negua ospatuz, kolor y ritmos de invierno dela, zeuen lanaren izenburua. Hori izena, eta izana, kaputxo bat ekarri dugu sintonia honetara, dandana ez, baina aitatu dugu zein bidetatik ezagutu leken, hau guzti hau Eusko Media Fundaziokoa eta proiektu honen koordinatzailea. Beste, gaur geure gonbidatua, Koro Muro, eskerrik asko, benetan ere.
eta, alik onduen izan, eta jarraituko dugu, honen barri emoten, segurutik. Bai, seguru baiet.